Arratsaldeon, ongi etorri guztioi, bonsoir à tous, eta mundura zabaldu dugu beste behin aurten ere gutun zuria. Bilboko letren nazioarteko jaialdia. Zail egiten zaigu zenbatzea, zenbat autore, zenbat hizketaldi. 60 autore baino gehiago izan dira gutxienetik gurean. Letrek jantzi dute eta janzten dute gaur ere Azkuna zentrua. Era guztietako parte hartzaileak. Jakina da irakurtzeak, letrek, beti emango digute kultura eta eramango gaituzte kulturara, ez da, hausnarketara eta bestelako disiplina naiz kontzeptu askotara ateak irekitzeko aukera. Eta idazten dihardugu zuririk geunkan gutun zuria. Oixananen hitzak zuen baimenez geure egingo ditugu. Lehenengo irakurtzen ikasten da eta ondoren ikasteko irakurtzen. Gaurkoa baina ahoz kontatua da. Eta Arzailuz kazetari, bertsolari eta idazleak letretara bikain erazoliz ekarria. Amets Arzailuz eta Ibrahima Balde Goizalde Landabaso kazetari eta idazle hori bai uinetakoarekin dira gaurkoan. Ibrahima Ginean abiatu zuen bidaia eta gaur mezubide askotan irakurri ditugun titularren azpiko guzti hori dakargu oholtzara. Hitzordu ezinbestekoa zalantzarik gabe. Eta ezinbestekoak testigantzak ere badira. Liburuan jasota daude, baina jakina da eta gutun zurian behin baino gehiagotan esan dugu, letrak liburuetatik harago doazela. Zeharkaldia gaur bihotzerainokoa da. Hormak eta zeharkaldiak. Txaloak. Arratsaldeon. Gaur egia esan pasatu zait gauza oso berezi bat liburu honekin. Gure nanobizitza hauek post txikiz beteta daude, eta post txiki horietako bat gertatu zait gaur goizean, liburua pentsatzen dut zuetako askok irakurrita izango duzuela behintzat ikusita, ez? Bai? Hori da, ondo. Gaur goizean liburua eskuetan neukala, badute unibertsitatean oraindik ere ikasten ari den lankide gazte bat, eta begiratu du liburua, eta esan dit, irakurri dut, eta harrituta begiratu dut, izan ere, gauza jakina da gazteek ez dutela irakurtzen hori esaten dute, ez? Eta gutxiago euskaraz. Eta izan diot, zelan irakurri duzula? Bai, irakurri dut, berehala gaieran jarri nintzen, eta gau batean irakurri nuen, asko gustatu zait. Eta zer diran gauzak, nik ezakit den pandemia edo zer den, baina eguna leitu dit, eta joan egin naiz pentsatzen, gian mundu hobeago bat, etorri daitekela, ez dakit, bihar arte behintzat, ez? Liburua irakurri ez duenak jakin beza ez dugula ezer aurreratuko, ez dugu spoilerrik egingo, beraz, hau dena pasatzen denean ez baduzue liburua irakurri eskuen artean hartzen baduzue, berdin gozatuko duzu edo gehiago agian. Baina, gaur ezagutu behar dugu historia bat, izena-bizenak dituen historia bat, edo agian historia bi. Ze irakurri egin baduzue liburu hau, jakin beharko zenukete, berez historioa Ibrahim Balderena dela, eta Amets Arzailuz izan dela, ez dakit gustatuko zaion hitz hau, baina medium bat izan da honetan, zubi bat izan da. Zubi bat Ibrahim eta bere historia artean, zubi bat papera eta bere historia artean, zubi bat bera eta gure artean. Eta berari esker ezagutuko dugu, historia hau seguruen olako 11 historio dago, baina egia da, edabidetan ikusten dugunean, ez dakit zenbat, etorkin, erreskatatu dituzte itsasoan, blazgarria iruditzen zaigu, baina ez dizkiegu izena-bizenik jartzen, eta beraz, badirudi albistearen joanarekin batera desagertu egiten dira historio horiek eta bizitza horiek, ez? Eta gure bizitza erosoetara itzultzen gara. Baina izena-bizenak jartzen ditugunean,
halako batean geldiarazi egiten gaituzte, ez? Eta nik uste dut hori dela Minan liburuak egin duena, behintzat nirekin egin duena, ez? Datozen minutuetan, beraiek entzongo ditugu hizketan, beraiek kontatuko dituzte, zeharkako istorioak liburu honekin zerikusia daukana, eta ondoren, norbaitek galderabaren bat egin nahi baldin badu, ez bakarrik honekin lotutakoa, baizik eta bestelako zalantzak edo baditu, horretarako aukera izango dugu. Beraz, Ibrahim Balde eta Amets Arzalluz, arratsalde on bioi, eta aurrera. Arratsalde on. Ni pixka bate hasiko naiz, liburu honen sorburu eta liburu honen atzean dauden elkarrizketa horietako segida bat eman, ez nik uste dut errexena dela, gu biok hemen liburuaren inguruko azalpen luzeak eta ematen hastea baino, nik uste dut, egia esan, Ibrahimarekin hitz egiten hasi nintzen momentutik lehenengo egunean, bestelako helburu baterako, ez liburu bateratzeko, baizik eta bere asilorako bidean laguntzeko, txosten txiki bat egiteko, gero komisaldegian entreatu beharko genukena, hizketan entzun nuen, eta niri ere eragin zidan bere hitz egiteko moduak eta zerbait berezia ikusi nion orduan, liburuak kontatzen du istorio bat, Ibrahimaren haurtzarotik abiatu, eta nolazbait Europaren ertzeraino iristen dena, nire ustez, interesgarria da baita ere, geroztik denbora pasa delako, Ibrahimaren istorioak nola segitzen duen, orduz geroztik, orduan, liburua bukatzen da justu Mediterraneoaren gainean, eta gero Ibrahima Almeriara iritsi zen. Almeriara ekarri zuten, Almerian uste dut 2 egun pasatu zituela. Ni galdetu nahiko nioke Almeriaz geroztik bere istorioak nola segitu duen. Almeriatik Euskal Herrira nola iritsi zen, zein izan zen bere bidearen jarraipena Europara iritsi berritan. Moi, j'étais arrivé à Almeria. Ni 2018ko urriaren 2an iritsi nintzen. Han 3 egun igaro nituen, gero Kadizera joan nintzen, uste dutan astebete zertxobait gehiago pasatu nuela, gero handik zuzenean Bilbora. Han Gurutze Gorriak ospital batera bidali ninduen, gaixorekin nengoelako. San Franciscon badagor zentro bat, eta han pasatu nuen eguna, gero aterpetxe batera bidali ninduten gaua pasatzera. Eta goizean ospitalera, Gurutze Gorrira itzuli nintzen. Botika batzuk eman zizkidaten, eta esan zidaten egonkortu artean, egongo nintzela, eta gero ebakuntza bat egingo zidatela, eta nik ez nekien oso ondo zer egin behar zidaten. Ni bezalako emigranteak Kadizen ezagutu nituenek, eta beste toki batzuetan ezagutu nituenak, Marokotik nona etorri eta gero, emigrante guztiek nahi dute beste toki batera joan, nik ere hemen ez daukadalako inor. Eta horregatik autobus bat hartu nuen Irunan joateko, muga zeharkatzeko, eta guk ez genekien nola egin behar genuen muga gainditzeko, 4 pertsona ginen, gauez joan ginen, Irunaino. Uste dut 2-3 ordu igaro genituela, muga igaro arterako bidean. Eta gero, poliziak aurkitu egin gintuen, ni eta beste mutil bat, bestea joan egin zen. Hori Hendaian izan zen, ez, bai? Bai, zeharkatu genuelako muga. Ja, Frantziako aldean geunden. Eta han egon ginen, han egotera behartu gintuzten goizera arte,
Eta han esan ziguten ez geneukala muga zeharkatzeko eskubiderik, mugaren beste aldera, bidali behar gintuztela, eta ni pozik nengoen, ez zigutelako ez jo eta ez ezer itzuli gintuzten, eta irungo elkarteko jendea ezagutu genuen, lagundu zigutenak bertan, eta handik Irungo udaletxera bidali gintuzten, han kafe bat eman ziguten, hotza handia bai geneukan. Zuk kontatzen duzun egun hori, eta nik uste dut handik 2 egunera zela, zu Hendaiara pasa zinen, eta Hendaiatik poliziak atzera ekarrarazi zintuen, eta Irungo Harrera Sarekoak ezagutu, eta handik 2 egunera uste dut goiz batean gu ezagutu ginela. Gogoratzen zara goiz hartaz? Perfectamente. Yo me recuerdo de esta día. Oso ondo bai. Ondo gogoratzen dut egun hura, ni Kamerungo lagun batekin joanan nintzen Hendaiako geltokira, wifi egoten edukitzeko eta familiarekin hitz egiteko. Nik ez neukan telefonorik berak bai. Bai, 2 egun igaroak ziren, 3 egun. Ospitalera joan aurretik, aterpetxan ezagutu nuen nire laguna, bere telefonoa erabiltzea proposatu zidan, nik nire familiarekin hitz egiteko. Geltokian wifia dago esan zidan. Eta orduan, erabaki genuen goizean ara joango ginera geltokira, eta han aurkitu ginen lehenengo aldiz. Zeharkaldia, Afrikako bideak, trabak, zailtasunak, migrante baten bidean, Europan, Ibrahima geroztik izan duzun bideak, zenbat zailtasun, zenbat traba, zure Europako abentura horrek nola segitzen du eta nola bizi duzu? Oui, en Europe, je suis de... Bai, Europan saiatzen naiz, hemen bizi zareten bezala bizitzen, ez nekien hemen nola bizi zineten. Hemen ondo bizi naiz, inork ez nau jotzen, ez nau iraintzen, lehenago baino hobeto nago orain. Paperen aldetik, lan aldetik, zein da zure egoera? Bai, badaukat toki bat, non mekanikari naizen ikasten, 6 hilabete urtebete bitartean daramat, nagusi badaukat, mekanikako eskolak ematen dizkit, bere garajean hartu nau, lanbide bat erakusten dit, bizi nadin, ni eta nire familia bizi gaitezen. Eskaera hortan nola ezbait aurrera egiteko, gero asiloaren eskaera hori nola bukatu zen edo ze gertatu zen horrekin? Ni asiloa eskatu nuen, hemen, Euskal Herrian, Donostian eskatu nuen, zeharrek Oñatira bidali ninduen, 6 hilabete pasatu nituenan, eta gero handik Madrila bidali ninduten. Madrila joan nintzenetik, esan zidaten bazegoela zentro bat, non pasan ezakeen denbora apur bat, eta zentro horretara egunero ordu terdi, 2 orduz joan nintekeen hizkuntza ikastera baita ere. Bueno, lehenengo aldiz ikasten nuen nik hizkuntza bat. Beraz, animatu nintzen, horrela jendearekin komunikatzeko hizkuntza ikastera. Eta orduan nola ikusi
zidaten jendearekin komunikatzen nintzela, esan zidaten, zer ikasi nahi duzu, eta nik esanien, nik kamioiak ezagutzen nituela esanien, eta mekanika ikasi nahi nuela. Denbora apur bat igaro zen. Leku bat aurkitu arte nire ikasketak egiteko. Eta gero, 6 hilabetez ikastera joan nintzen. Eta ametsen bidez, jefeak asko lagundu zidan amets ezagutzen duelako, eta dena oso ondo joan zen esperientzia hori. Poliziak ez ninduten ezagutzen, ni. La police ne me connaissait pas, moi. Ouais, la police ne savait pas. Bai, bueno, poliziak niri ezezko eman zidan, alegia ez neukala eskubiderik Espainian egoteko eta irten beharra neukala. Uste dut 15 eguneko epea eman zidatela. Eta esan zidaten 2-3 hilabetetan egin berriro asilo eskatu dezakezu, beste abokatu batekin. Abokatu batekin harremanetan jarri nintzen, denbora daramat orain berarekin hitz egin gabe eta momentu honetan berriro asiloa eskatzea pentsatuta daukat. 9 hilabete urte bete da errekursoa aurkeztu nuenetik eta ez dut batere erantzunik jaso. Ketan entzun eta sentitu nuena zure historia kontatzen duzunean, iruditu zitzaidan ahozko jario bat, naizta idazten eta irakurtzen moldatzeko aukerarik ez izan, ahozkotasun bat, literatura bat nolabait bazenuela zeure baitan. Nere galdera da askotan intriga, misterio bat bezala, zuk zure haurtzarotik, zure hizkuntzatik, zure kulturatik, ahozkotasun hori handik edan duzu, edo iturri batzuk izan dituzu, edo zeure gaitasuna da, zure hitz egiteko modua, zure esaldiak antolatzeko modua, edo amaren gandik, edo aitaren gandik, nondik dator ahozkotasun horren iturria, nik zure baitan aurkitu nuena. Moi, je pense que j'ai appris ça avec... Nik ez dut hori ikasi nire aitarekin. Nire aitak azaltzen zizkidan gauzak lasai-lasai, baina baitere asko azerretzen zen. Beraz, kontu handiz ibiltzen nintzen nire aitarekin. Zeren jotzen baldin zidan inork ez nintuen lagunduko, eta jotzen baldin nintuen ezin nintzen inoren aurrean kexatu, beraz, kontu handiz ibili behar nuen aitarekin. Nire ama baino gehiago ezagutzen dut aita, amarekin ez dudalako horremeste denbora pasatzen. Nik uste dut aitarekin gauza asko ikasi ditudala bai. Gure kulturan gurasoek aitek gauzak esplikatzen dituztenean zure bizitzaren abiapuntua da, baina gero zuk zure bizitza eraman behar duzu. Beraiengan laguntza aurkitu dezakezu, baina gero zuk egin behar dituzu gauzak zeure kabuz, jakin behar duzu zer egin behar duzun. Nik uste dut aitak eman didala guztia. Pentsatzen duzu, edo pularrez pentsatzen duzu? Parfois, je mélange. Parce que bon... Esango nuke bilak nahaztu egiten ditudala, ze frantsesa ikasi nuelako, baina pularra ez du sekula ikasi. Niretzat biberoia bezala izan da. Nire amarekin hitz egiten dut, hizkuntza horretan, eta beste jende batekin ere hitz egiten dut hizkuntza horretan, eta frantsesez baita ametsekin ere jende errespetatu behar da, den bezala errespetatu behar da, hori importantea da niretzat. Ze garrantzi, nola sentitzen duzu
zer representatzen du zuretzat zure hizkuntzak? Delama Bueno, gauza asko dira da nire hizkuntza niretzat. Nik aita hizkuntza honetan, kultura honetan ezagutu nuen. Gaztelera, frantsesa, orain hitz egin ditzake beste hizkuntza asko ere gustatuko litzaidake ikastea. Niretzat nire hizkuntza oso gauza importantea da, oso. Eskura, zuk liburu hau hartzen duzunean edo ikusten duzunean edo, zer datorkizu burura edo nola bizi duzu liburuarekiko harremana? Ça, c'est ma vie. Nire bizitza da, hor dago nik bizi izan dudana. Jende askok ez daki zer dagoen liburu honetan. Eta nik liburu hori zabaldu baino lehen, badakit hor barruan zer dagoen. Hori nire bizitza da hor dagoena. Nik egin dudana, bizi izan dudana, ikusi dudana. Hori da liburu honetan dagoena. Nire aitarentzat ere, gu ginean gauzarik garrantzitsuena. Bere izan zen, nire besuetan hil zen lehenengo pertsona, 13 urte nituela. Baina, horrek ez zuen ezer aldatu. Beti hitz egiten zidalako egun horri buruz. Esaten zidan aita eta ama bizitzaren hasiera baino ez direla. Eta momentu horretan ulertu nuen zer esan nahi zidan. Baina, Du batean liburu baten forma hartu zezakela pentsatu nuen, aipatu nuen zurekin, eta beste hainbat gauzataz hitz egin dugu, eta nik galdetzen dizudanean, proposatzen dizudanean, esaten dizudanean, zuk ia beti baietz erantzuten duzu. Baina baietz erantzuten didazunean batzutan ezetz pentsatzen duzu zure baitan, eta ez zara ausartzen esaten, edo baietz erantzuten didazunean zure buruari ere beti baietz esaten diozu, edo ez. Ouais. Je ne Bai, batzutan baietz esaten dut, eta nire bihotzean sentitzen nuena ezezkoa zen behartuta nengoelako, baina zuri ez, hemen inork ez nagoelako ezertara behartzen. Tren geltokian, Irunen ezagutu zintudan, goizean, baina orduan ez nintuzun ezagutzen orain bezain sakon. Orain norbaitek ondo ezagutzen baldiman hau norbaitek hori amets da. Berak daki zer bizi izan dudan, nola bizi naizen, nolakoa den nire familia. Eta ez nau ezertara behartzen. Eta nik sentitzen dudana erantzuten dut. Eta beste liburu bat iteko beste, da bide eman lezake, eta nik segitu nezake Ibrahimari entzuten luze, baina agian utziko dizut. Hitza bioi, bai berari galdetzeko, nahi duzunan eri, eta utziko dizut hitza. Azteko, Amets, zuri gustatuko litzaidake jakitea,
zu izan zara bere eskuak, berak ezpaitaki idazten momentuz, eta jakin nahiko nukeia momenturen batean liburua idatzita dago zu esku batzuk izango bazina bezala. Esan nahi dut, zure burutik pasatuko ez balitz bezala historioa. Zuzenean, bere ahotsetik zure eskuetara pasatuko balitz bezala. Baina momenturen batean izan duzu tentazioa zure burua zure eskuetan jartzeko. Ezagit tentazioa den edo reflejo batzuk ateratzen zaizkizun, noski idazten duzunean, zeu ari zarenean idazten, zeure eskuen forma hartzen du, esaldiak nunbait, ez? Gehiago edo gutxiago. Nik Ibrahimari elkarrizketak egin izkion, bat baino gehiago, hilabetetan, eta gero transkribatu nituen gordinki, naizta euskaraz itzuli transkripzioan, bere alakoan, eta bere ahotsa entzuten nuen, eta bere ahotsetik idazten nuen beti, baina hala ere, noski zure eskuaren forma hartzen du esaldiak. Nik goratzen naiz 6 edo 7 hilabete pasa nituen nolazbait forma ematen, bere elkarrizketa puska guztiekin puzle bat osatzen, eta gero hasi nintzen berriz irakurtzen, zuzentzen, eta batez ere beste 2-3 hilabete behar izan nituen kasik ezabatzen. Hain zuzen ere, iruditzen zitzaidalako esaldi batzuk nire eskuen forma gehiegi zutela. Eta hori da iruditzen zait, harreman bat eraikitzen duzunean bezala persona batekin, are gehiago beharrean dagoen persona batekin, edo zu nolazbait laguntzen ari zaren persona batekin, laguntzen hasten zara, eta naizta parez pareko harreman bat nahi duzun, dependentzia bat ere sortu zenezake, eta zaila da, baina momentu batean iruditzen zait esku hori askatzen asmatu behar duzula. Ez bera bakarrik segitu dezakelako, baizik eta zu ere agian espazio gehiegi hartzen ari zarelako. Eta nik sentitu nuen hori berriz irakurri nuenean gure liburua, eta behar izan nituen 2-3 hilabete nire itzala ezabatzeko, noski nire itzalaren arrastuak geldituko direla. Eta nik irakurtzen dudanean batzutan sentitu nezake hau edo hori, baina 2-3 hilabeteko lan bat izan zen niretzat ikastea bera bakarrik ikusten nuelako indarra zeukala berak, eta bere soiltasunean nire eskuarekin baino zuzenago zebilela. Eta baita ere, kezka etiko batengatik zen Ibrahimak oso kontakizun soila egiten du, eta gero juizio gutxi ikusitako zenen inguruan. Uste dut, oso ongi asmatzen duela, soiltasun hortan dena esan uzten, ez? Gero, komentariotxo bat, ohar bat egin lezake, noski bere bizipenari buruz. Eta nik izan ezaken tentazioa batzuetan, ohar hori pixka bat nire eskura ekartzeko, edo gure herrian irakurria, gure begiek irakurtzeko modu goxoago batean jartzeko, baina etikoki pentsatzen nuen etzegoki dela niri bere tutore morala, bere tutore politikoa izatea, eta bere pentsamentuak, bere bizipenak bezala, alik eta erari gordinenean ustea zegoki dela, zerbaitekin neu agian, zalantzan egon baninteken ere, bere ahotsa da, bere bizitza da, eta orduan alik eta era gordinenean uzten saiatu naiz, nik forma eman arrentan ere eskuaren arrasto bat izan dezaken arren, uste dut berak bakarrik duela indarra, eta behar izan ditut hilabeteak hortarako. Eta Ibrahimari galdetu nahi nioke, liburuan zehar, behin baino gehiagotan, esaten du, ez dakit hau zelan ahaztuko dudan. Eta gustatuko litzaidake galdetzea memoriari buruz. Ia, ez ote garen memoria azken finean onarekin eta txarrarekin, ez? Eta memoriari uko egiten diogunean, alegia, ahaztu egiten dugunean, ez ote dugun ahazten ona eta txarra. Je vous ai pas bien entendu. Ez dakit, ondo ulertu dudan, markatu. Quiero que se le diga. Oui.
elle te demande sur la relation avec ta mémoire. Tu dis souvent, moi j'ai rapporté sur le livre, que tu aimerais oublier ce que tu as vécu. Non, tu disais souvent ça. Est-ce qu'un jour tu pourras oublier tout ce que tu as dans ta mémoire? Je crois pas. Comment tu vis avec ta mémoire? Quelle est ta relation? Bai, jakin nahi dugu nola bizitzaren memoriarekin zer harreman daukazu. Bueno, bai, baina nik pentsatzen dudana da, bueno, freskotu moduan egin behar dudala, ez? Edo gogoeta egin. Hau da, hanka asko badauzkazu ikusi behar duzu nora zoazen eta hanka non jartzen duzun, ez da? Jakin behar duzu zer egiten ari zaren. 15 urte nituenetik, nik sentitu nuen, nik erantzukizun bat nuela. Eta egin dudan guztia, horren araberakoa izan da. Orduan nik banekien, hau da, nik gelditzen banaiz, atzean daukadan guztia gelditzen da, eta oinez banoa, dena nirekin etorriko da, eta nik beti familian pentsatzen dut, eta hori izan da. Eta, bueno, pasadena pasada, atzean geritu da, baina noski, historia behintzat hor dago. Ahaztu nahiko nuke gogoan dudan guzia. Lortzen duzu gauza batzuk ahaztea, edo ezinezkoa egiten zaizu. Oui, certaines choses tu peux. Bai, gauza batzuk bai, ahaztu ditut. Ezin dugu pentsatu bakarrik gertatutakoan, ez da? Orain aldian bizi behar dugu, baita saiatzeko ahazten gertatutakoa, guzti hori atzean uzten. Orduan, azken finean, gure bizitza ikusi behar dugu, ez, den horretan, eta nik orain gauza asko dakizkit. Nire amak baino gehiago, nire amak ez du herria utzi, ez da? Gure herrialdetik irten, baina kontzientzia horrekin, bueno, gauzak beste modu batean pentsatzen ditugu. Baina niretzat, gertatutakoa noski ez da erraz, ahazten, baina behintzat saiatu behar gara orain aldean bizitzen, ez da, eta ez igarotako gauzetan. Zuetako asko gogoa duzue bai Ametsi eta bai Ibrahimari galderak egiteko, beraz, hau da momentua. Ez dakit hortik mikrofono bat dute dugu, zuen gana joango gara, uste dut baietz, eta agian besoa altzatzen baduzue ikusiko dugu, eta errazago izango da galderak egitea. Zuetako norbaitek ez du irakurri liburua? Batzuk bai. Baina orain irakurriko duzu, ez? Hau dena pasatuta. Bestela nik jarraituko dut galdetzen, ez? Nik, hemen dago galdera bat, hemen aurrean. Vale. Moi, je voulais dire à Ibrahima d'abord. Bueno, Ibrahimari ongi etorria eman nahi nioke, hasteko, eta espero dut dena ondo egotea berarekin, eta guretzat plazerra da ongi etorria ematea berari. Nion, irakurri nebala liburua, izugarri gustatu zitzaidala, oso unkigarria dela pentsatzen dut, eta pentsatzen dela baita lortu dozula esan dozun hori, modu gordin baten eta nolabait beraren pentsamenduaren edo esanen hori behikuloa izatea. Izugarri gustatu zitzaidan liburua. Eta pentsatzen dut, ez dakit euskera zainbat jentek irakurriko duen liburua, baina ikasi egin behar dugula emigranten gora bera pertsona baten esperientzia irakurrita. Eta ez numeroetan edo. Orduan, zorionak oso liburu ederra iruditzen zaidalako eta Ibrahima ongi etorria.
Bueno, mila esker. Merci beaucoup. Mila esker nire aldetik laudorio formako galdera honegatik. Eta bai, baina aldi berean egia esan ematen dit gogo eta gaia edo aria pixkat gehiegi luzatu gabe, baina nire alegina bai izan da batetik, lehen esan dudan gizan, ez nuen nik tutore moral politikoa izan nahi, baina bestetik kezka hundian eukan nola ekarri historio hau paperera eta nire eskuaren forma etzedila agertu bereziki norabide batean. Eta norabide hori da sumatzen dudan askotan gai hauekiko, baita bestelako gaiekiko ere. Komunikabidetan, zesanik ez telebistan. Migranten gaiarekin iruditzen zait zoritxarrez askotan kontatzeko moduetan, estiloetan. Oinazearekin egiten dela askotan espektakulo handi bat. Azkenean komunikazioan funtzionatzen duelako, ez? Hor, badago negozio oso bat atzean atentzioa biltzen du, eta inoren oinazearekin, estilo sensazionalistak, karga emotiboa handia emanez, baina iruditzen espektakulo handi bat dagoela, irudiaren munduan batez ere, eta danok inguratuta gaude hortaz, eta azkenean oso zaila da erabat salbatzea hortik, ez? Eta kezka handian eukan, idazten ari nintzen bitartean, forma ematen, are gehiago euskeraz ekartzen ari nintzelako, berak frantsesez emana, pularrez pentsatu agian, baina hitz bakoitzaren atzean badago karga emotibo gehiago edo gutxiago, eta hotz baldin bazen, hotz ustea nahiago nuen, pixkat estilo hortan erortzea, baina zehaitik iruditzen zaidalako azkenean historio horiek gisa hortan kontatzen direnean, beren duintasuna eta persona horien ezakit, oso urratua gelditzen dela askotan. Eta askotan begiratzen zaiola hartzaileari, baina kontakizun horren muinean dagoen persona horren duintasun eta errespetuari gutxi, eta beldurra handiz, kezka handiz ibili naiz, eta orduan bere ahozkotasunaren estilo horrek asko lagundu dit, soiltasun horrek pixkat kezka hortatik ahal nuen bezain bat salbatzen. Baina esan nezaken ere buruari jarritako konsigna nagusia izan dela, inoren minari ez etekin emozionalik ateratzea, ez da literaturaren alde baldin bazen ere. Atzean beste bat daukagu. Eta aurrean ere bai. Bonsoir primero Ahmed y bonsoir frero Ibrahim. Arratsaldeon, Ahmed eta Ibrahima, nire lantaldeari nahi dizkiot eskerrak eman, baina nahi dut baita, saltzea pixkat egin duen guztia, eta azken finean ze ondorio ateratzen duzu. Hau da, zuk bizi duzun egoera ikusita, ze ondorio ateratzen dituzu. Adibidez, zure anairen bat, zuk hartutako bidea hartzen badu anai batek, eta zuk bizitakoa bizitzen badu, hau da, nola sentituko luke hori, zer esango zenuke? Merci beaucoup pour votre question. Mila esker egindako galderagatik. Naiz eta anaia ez izan, Nik ez diot inori desio, nik bizi dudana bizitzea, inori. Bai, uste dut erresa dela asaltzea teorikoki, baina errealitatean, begi biztan badauzkazu, azken finean ezin dugu, gauza batzuk ezin ditugu asaldu, oso zailak dira. Azken finean hemen pertsonak daude, pertsonen artean. Eta batzuk oso gaizki tratatzen zaituzte, behar da beste modu batean. Hau da, pertsona izango ez bazina bezala tratatzen zaituzte. Baina adibidez, hemen hauenetik, inork ez dit kolpatu. Baina lehen, adibidez, bazkaldu aurretik edo lotara joan aurretik. Bagenekien zer ez genuen nahi, ez da? Eta nik ez nuen nahi bizitakoa gogoratu, ez? Eta nik bizitza berri bat nahi dut,
eta igarotakoa atzean utzi. Baina, bueno, hor badago kontzientziatzean. Etzen nire aukera izan. Niretzat derrigorrezkoa izan zen, bide horri ekitea. Eta, bueno, nire kulturan dago, ez? Azken finean lehenengo semea erantzule da aitarekiko. Orduan nik anaia edo arreba edukiko banu, eta gomendioak eman eskero Ibrahima, ez Juanara, Ibrahima, Juan beste leku horretara. Baina nik ez neukan inor, ni bakarrik nengoen neure ideiekin. Orduan gomendioa behar badut nik, orduan amari deitu behar diot. Ez daukat inor, eta hori niretzat gogorregia zen. Baina, beno, pasatu da, eta egun beste modu batera bizi, beste bizitza bat dut orain, lehen bizitza bizi ez dudana, 27 hilabete dara hemen, eta inork ez dit iraindu. Inork ez dit jo. Beraz, pozik nago. Eta uste dut, hori ere horrela izatea beste herrialde batzuetan, adibidez geurean Afrikan baita, ez? Afrikako herrialdeetan, zean kolpatu egiten gaituzte, jo egiten gaituzte indarrik ez daukagulako, edo iraindu, gure burua babesteko indarrik ez dugunean, baina hemen denok berdinak gara. Baina gurean jo egiten gaituzte, iraindu, eta aitari ere ezin dio zu azaldu, iraindu egin zaituztela, zure aitak ezin du ezer egin. Eta min egiten diogu baita, berari. Orduan horrek minera egiten dionez aitari, orduan ez diogu kontatzen. Ez dizkiogu gure arazoa kontatzen. Eta uste du, saiatzen zara beste zerbaitetan pentsatzen eta hasten. Eta azken finean ez duzu jendea bere horretan ikusten. Eta uste dut ikusi behar dugula jendea bere horretan. Eta ezin dugu bestek egiten dutena egin behar dugu guk egin nahi duguna. Eta bai, egia da, bertan kultura desberdina da, leku guztietan kultura desberdina da, baina gizakiak berdinak gara edo non, denok arnasten dugu modu berdinean. Ez dago desberdintasunik. Baina gurean bai, desberdintasun asko dago. Eta ez diot inori desio, nik bizitakoa desio, anaia. Eta hori bai esan dezaket. Arratsaldeon, Ibrahima. Nire galdera hauxe da. Begira, ongi etorri ematen dizuegu. Nik uste dut honetan utziko dugu iruditzen bazaizue eskerrik asko denoi etortzagatik. Oso ondo egon da historia... Utzi oso besan azken eta gero moztuko. Galdera egin nahi diozu, agian. Zaba. Nik ez dakit momentu honetan indiskrezioa izango den, baina nik galdetu nahi nion Ibrahimari bere familiari buruz, ezta? Berak esan du, bai bere aitarentzat eta bai berarentzat familia dela importantena, eta nik uste eta guztio jakin nahiko genukela zelan dauden bere ama eta bere arrebak, ia lortu duen beraiei laguntzea eta beraiekin komunikazio eukitzea, erresa izaten zaion komunikazio hori. Horixe da nire galdera, besterik ez. Tout à fait normal. Bai, hori egiten dut, familiarekin hitz egiten dut. Lehen lau ginen, bi mutil, seme, eta Libian hil zen nire anaia txikia.
Eta ezin nuen neure etxera bueltatu, ze banekien zer neukanan nire zai. Baina, bueno, alanda benik familia gorde nahi dut, eta familiarekin harremana gorde nahi dut, eta nire arreba eta nire ama Kankalaben bizi dira, eta nian bizi nintzen, eta bertan ez zegoen aukerarik ikasketak egiteko, ez dago ospitalerik. Eta, bueno, nik ahal dudana egiten dut, beraiekin harremanetan jartzeko, idazteko. Eta saiatzen naiz baita jakiteko, eskolara joateko adinean dauden, eskolara joateko moduan dauden. Nik nahi dudana da jakin nola daude beraiek, nolako bizitza duten. Eta azken finean, beraien pentsatzeko modua aldatu nahi dut, beraien sentsibilizazioan eragin nahi dut, ze azken finean, horrelako herritxoetan bizi den jentea, edo hiriburuetan bizi den jendea, eta hor diferentzia handiak daude, ez da berdina, hirian edo herrisketan bizitzea. Eskolara inoiz joan ez den norbaitentzat, zaila da. Nik gauza guzti horiek ez nekizkien lehen, hau da ikasketen garrantzia adibidez, hori hemen ulertu dut. 27 hilabete honetan, hemen egondakoetan ezagutu dut, edo ikusi dut ze garrantzitsua den ikasketak edukitzea, irakurtzea, idaztea. Eta gustatuko litzaidake beraiek ere jakitun egotea, eta ikustea ze garrantzitsua dena, baina, klaro, beraiek egunen batean, gizon bat bilatuko dute, eskondu, baina nik nahi dudana da, beraiek jakitea, garrantzitsua dela ikasketak edukitzea, eta nik, egin dezakedan guztia egingo dut beraiei laguntzeko. Ze nik ez daukat inor, ez daukat inor gauzak galdetzeko. Ez dakit, adibidez nire familiari laguntzeko zer egin behar dut. Hau da, nik ez daukat, ezin diot inori galdetu. Hori beraiek esan behar didate, baina beraiek ez dakite, eta nik ja ez daukat. Hemen inor, orduan bai, ama gelditzen zait, eta 2 arreba txikiak. Baina, tira. Nire ama, hobeto dago, eta ni ere ondo nago. Bai, eskerrik asko denoi gurekin egoteagatik, eskerrik asko Ibrahimari eta Ametsi liburuagatik eta lekukotasunagatik, eta ez baduzue irakurri. Merci, Ibrahim. Eskerrik asko. Liburuak sinatzen arituko dira liburu dendazen, Azkuna zentroko liburu dendan. Irteera modu seguru eta ordenatuan egiteko, egon zeuen eserlekuetan, eta bete itzazue aretoko langileen jarraibideak, amaierako lerroetatik hasi eta segurtasun distantzia utziz. Eskerrik asko. Muchas gracias. Esperamos que hayan disfrutado del encuentro. A continuación, los y las